Garoñako zentral nuklearraren berriro irekitzeko arriskuaren aurrean batu gara gaur hemen Euskal Herria Bilduko kideok izan be. Dakizuenez, Garoñako zentrala ireki zutela 43 urte pasa dira. Urte horietan guztietan denetarik egonda, egon dira istripuak, egon dira noski ingurumenari kalteak, baina batez be egonda 43 urte etengabean zehar herritarrentzako etenbako arriskua eta hondamendi nuklearrarekiko beldurra eta izua. Horrekin bizi beharra. Itxiera eskaera gainera, aspalditik etorri dira, eta oso zabalak, oso transversalak izan dira Euskal Herriko gizartean. Eragile sozial eta ekologisten aldetik, eta kolore askotako eragile eta pertsonen aldetik. Beraz, ari gara berbetan zaharkitua guztiz dagoen zentral nuklear bati buruz. Eta inolaz ere ez dugu ulertzen etengabeko segurtasun arazoak sortzen dituen zentrala, beraz, gu denon bizitza egunero arriskuan berriro ere jar dezakena, ia nolaz pasatzen ari zaien burutik berriro ere martxan jartzea. Erabaki honen arduradunak noski Alderdi Popularra, Iberdrola eta Endesa dira, eta galdera ere egiten dugu, gai honetan guztian nun dago Eusko Alderdi Jeltzalea. Galdera zuzena, herritarrekin ala Iberdrolarekin. Ze kontua ez da soilik herritarren bizitza arriskuan jartzen dela, nagusiki hori da noski ingurugiroa kaltetzen dela, baita ere zentzugabekeria, energiaren ikuspegitik, energiaren kudeaketaren ikuspegitik. Espainiar gobernua eta PP alderdia Iberdrola eta Endesaren aurrean makurtzen dira, baina beti ere hori egiten dute Alderdi Jeltzalearen babesarekin. Beraz ikusten ari gara beraien interes ekonomikoak herritarren segurtasunaren, gu guztion bizitzaren gainetik jartzeko kapasak direla. Denak balio du euren negozioak babesteko. Eta horretarako gainera legeak aldatu, berriak adok prestatu, segurtasun neurriak murriztu, inbertsiotarako kosteak gutxitu alizateko, epe legalak luzatu, dekretu presidentzialak erabili, guztiak balio du zentral nuklearren bizitza luzatzeko. Guztiak. Eta hau, iruditzen zaigu, erabat onartezina dela. Zentral nuklearren energia gainera saldu nahi digute ezinbestekoa dugula, derrigorra dela berriro ere Garoña irekitzea hori guztiz gezurra denean eta guztiz alferrikakoa denean, badagoelako alternatibarik, energia eredu zentralizatu eta arriskutsu horren aurrean badago alternatibarik, herritarren interesei begira eta ez interes pribatuari begira ezarriko den eredu berriztagarria. Argi dago gainera egungo energia kontsumoin kontrolatuari mugak ipini behar zaizkiola eta beraz kontsumitu daiteken energia modu garbian, modu gertuan eta seguruan ekoitzi beharko dela. Beraz, eta ideia nagusi bezala, Euskal Herria Bilduren ustez, aukera bakarra Garoñaren erabateko eta behin betiko itxiera da. Itxiera horrek ezin du minutu bat gehiago ere itxoin, eta ordua da bai Araban eta bai Euskal Herri osoan, 43 urteren ondoren arnasa lasai eta beldurrik barik hartzeko. Horregatik gaur batu gara hemen oharpen bat egitera Iberdrolari. Garoña irekitzen baduzue, guk herritarrok eragingo dizuegun kostoa, bezeroen kontratuak etenda, ba irekitzearekin lortu dezakezuen etekina baino askoz handiagoa izango da. Eta hau, ohartarazpen serioa bezain zabala da. Euskal herritarrok ez dugu nahi berriro Garoña irekitzerik. Eta horretarako gainera, alternatiba errealak bilatzen ari gara Euskal Herria Bildutik, gaur egungo energiaren oligopolio eredua alde batera utzi, negozio ilun eta zikin hoiekin amaitu eta bestelako energia eredu seguru, garbi eta gertua diseinatu ahal izateko. Beraz, argi izan, Iberdrola eta Endesa eta Alderdi Popularreko jaunok.
berriro ere Garoña martxan jartzen baduzue, Iberdrolari boikota egitera deituko genuke haiekiko kontratuak etenaz. Ez ditugu gure bizitzak arriskuan jartzen jarraitu nahi, zuen irabazi etekinak ziurtatziarren, eta argi izan Iberdrolako jauntxook. Euskal herritarrok kosto oso haundia eragiteko ahalmena daukagula guztion artean, eta prest gaudela horretarako. Eta ziur gaude gainera gizarte honen gehiengo oso zabalak babestuko duela neurri hori, baldin eta azkenean ere gauzatzen baduzue astakeria hori eta Garoña berriro irekitzen baduzue.